Bidal, hortxe ari gara, sistema endokrinoa pixkanaka zuri esker ezagutzen, eta aste honetan zeri buruz hitz egin behar. Begiratu, ikusita zelan deukagu zen beti pertsona bakotxa, sortzen danean, ez dakigu, edo emakumezko edo gizonezko izango da. Hor dago sortuta, jaiotzen da, eta badakigu, batez be, zer izango da, nor ikusta, bere itxure ikusta. Orduen hortik ematen dugu, guretzako zelako garrantzi daukan zer gertatzen den gorputza horren barruan, sistema endokrinoen inguruan sortzeko emakume edo gizonezko izateaz. Hormonei buruz ari gara? Hori da, Maialen, hori da. Azken baten, sistema endokrinoa, sabiz ez ba, zer da, besterik ez da, hormonaren mundua ikustea zer gertatzen den. Bai, hormonak ez datoz horrela, esaten dena, leku baitetik beste agertu eta desagertu. Betideko bere zentzuna ulertzea segitik gertatzen diran, eta zer sortzen den hor mundu horretan, Maialen. Eta gaur emakumeengan jarriko dugu. Hori da, urrengo egunean botako dugu, gero, gizonezkoetan. Gero helduko gara emakumeetan. Emakumeengan. Egia da emakumeokia bizitza osoan, jasaten dugula hormonen eragina, ez da? Bai. Esateko, jasan edo hor dugula gure baitan, baina noiz hasten da hori, Bidal? Claro, hori da. Azken baten zer dira, hormona bereziak emakumearenak. Orduen berezitasuna hor dago, eta berezitasuna non dago? Dago batez be obariotan, obarioak hor gelditzen dira, sortuta dagoz, baina ezalikan lotan dagozala. Askatza etorten daren bere askatzailea batez bezangunke faktore horiek sortzen direnean, orduen martxan ifiniko da hor mundu hori. Eta noz izango da, esan dozunen Maialen, besterik ez da izango, momentu horretan, nerabe zaro horretan sortzen dan aldaketak, danok ikusten duguz, alde batetik, eta norarte, hor berrogei tamar urtera arte, hor izango dira, noiz, eta batez be, gure menopausinguroen aro horretar arte, hor izango dira. Eta hortik hasi tararte, gora berak. Eta hor irakurri dugu hormonak eta hormona estrogenoak. Hori, Oiek ze eragin, hormona estrogenoiek emakumearen zer eragin izaten? Claro, horiekin emakumean berezitasun izango izateke hormona estrogenoaren mundua. Azken baten, zer esan ginduen lenguan? Begiratu lenguan zer esan ginduen. Komentatu ginduen, zelango garrantzia daukaten batez be, gure mesularia, sistema endokrin hor dagoela, eta mesua zer da, sortzen dana batez be, hormonari esker, ez da besterik hori, baino mesu kimiko bat, eta hormonak, kasu honetan izango dire, estrogenoak, beste batzuk ere, baina batez ere estrogenoa. Eta zer egiten dute? Momentu horretan, nera bere horretan hartzen dira, eta esaten dugu aldaketa fisikoak, alde batetik, ikusten dugu, joango dira batez be, azalako aldaketa sortzen diren emakumean, eta zer izango dira, batez be, azalean sortzen diren aldaketak. Beste alde batetik zer ikusiko dugu fisikoki, beti esaten dana oso argita garbi, bere azurra bere beste modu betera joango dira. Euren gantza joango da gure gorputzean banatzen modu betera. Aproposa, joango dira beti esaten dana bularra sortzen euren aldaketak, batez ere gure burmuin ezagunke guruina direla sortzen direnak, horrango aldaketa sortzen diren momentu horretan. Eta zer gehiago izango dugu? Batez be, aldaketa metabolikoak. Esaten duzkunean jente zarriten begiratu. Ni beti ukindot, emakumete, tensiño beti baju gindot. Eta bapatean? Bapatean zer gertatu da. Zapa. Zapa gora da inozu. Eta zer antzuna dekorrek. Argita garbi, hormona zer dukatela hor, estrogenoa zer dukaten esatea. Beste batzutan zer dinozku, esaten duzku beste momentu batzutan. Bueno, nik ikusi do beti birena zela, beti kolesterola oso argi eta oso ondo eta bikain. Eta zer gertatu da. Nire mundua joan denen hormonak aldatzen, ze sortzen da, goraka, eta ze gertatu da, gehizautu eginaz, ez, besterik ez da hori baino, eta psikikoki aldaketak ere hor dagoz. Psikologikoki esan duzu? Psikologikoki joango dira aldaketa guztiak, umorea, azelako animoa, sentiberatasuna, dana joango dira, arlo horretan. Eta gero horre momentu batean agertu dira, baina badira beste albo ondorio batzuk ere, Bidal. Guretzako zer dauka, honik izango dira ondorioak, baina albo ondorioak ere, zabi horri izango da, ez da besterik dana ona baino, zer izango da, batez begiratu, bularreko guruina zer izango da, sortzen direla beti fibroma, kisteak, eta minbiziak ere posible da. Hori izango litek albo ondoriorik garrantzizkoana. Eta beti pentsatu behar dugu,
emakumeak, momentu honetan, minbizirik esaten dana frekuentzirik egin daukaten euren bizitzen zer da, minbizi batez be bularrekoa. Orduen hori zaindu egin behar dela. Argita garbi eta gure bizitza zer ikusi dauka eta gure genetikak ere. Baina ez bakarrik hor, batez be esaten dana hileko arazoak esaten dira, mingarriak, hileko batez be desoreka sortzen direnak. Oiek, hasieran edo bukaeran izaten dira askotan, ez da? Zer esaten nahi du horrek? Batez be, estrogenoak ja hasi direnean euren esaten dana neurrie mantentzen, arazo gutxiago izango direla sintomo horretan, baina batez be gazteetan eta batez be menopausiaren inguruan hor izango da esan duzun esabi, izango dira gehiago sortzen dira horrek aldaketak, eta ez bakarrik hori, azkenean, horre batez be menopausi ingururen klimaterio deitzen dugune, ze sortuko da? Sortuko da baitze batzuk kaltegarritasunak, eta izango dira beti kaltegarriak berotasunak, izerdiak, esaten direnak gorritasunak, joan da etorri hor dagozena. Menopausia badatorrela. Hori, zorionak esateko. Zantzu batzuk gure inguruan ere somatzen ditugu. Zorionak emateko. Kalera aterako gara galdezka Bidal, emakumeengan hormona aldaketa hauek ze eragin daukate badakigu hori? 16-15 urte nituenean, bai. Ama izan nintzen duela 3 urte eta erdia, eta duela igual urte bat nabaritu izan dut aldaketa txiki bat. Horrekin, batez ere lotuta hilekoarekin, bai, eta menopausia agian, bai. Hasi nintzen nabaritzen emozionalki, nengola tristeago. Mina asko neukala, nire periodia etortzen denean, eta batzuetan ez ziren etortzen. Pisu aldaketa eta ez, baina sofokoak bai, eta oraindik mantentzen ditut, eta ja urte asko dira. Bai, batez ere humorean eta energian. Horretan nabaritu nuen, ez nengola ni nintzen bezala, ni naizten bezala. Oso gaizke pasa nuen, eta batzuetan lanetikan etxera bidaltzen ninduten. Hartu zerbaitez kalmatzeko eta horrela seki. Saiatzen naiz, egunerokotasunean mugitzean. Yoga egiten nun, kirola fisikoagoa ere bai. Egia esan, dieta eta kirola eta hori egiten dut, baina ez bakarrik, ez horretaz pentsatuta da, orokorra, ez? Eguneko gauzak edo eragiten dizutela. Beti dituzu egun batzuk hobeagoak eta beste batzuk txarragoak. Bidai bat baino lehen edo eskursio bat momentu honetan baino lehen, pentsatu behar nuen beti, aber seguna zen, aber periodoa tokatu zaidan ala, ez? Hori, ez dela nire errua, ez? Dela, gorputzaren aldaketak normalak.